Bueno, opa. Kaixo, ales txiko naz? Kaixo, ekaitz maiz naiz. Opa, kaixo, sakana bizirik menditaldea gara. Kaixo, kuzer lortzen naiz, eskolaria. Kaixo, maite naiz. Kaixo, Alfredo Alonso naiz. Kaixo denoi, nordin da nire izena. Opa. Seguiro jo naiz. Kaixo, Mikel Navarro naiz. Itxarriko futbol taldea ga. Hau, anitzen kuariko ga. Kaixo, Xabi Zarranz naiz. Kaixo, Janira Listorena naiz. Anatomia dispensatu bat esperantzaren apabezara. Kaixo, Gipuzkoa Pelota Federazioa ere dispersioaren aurka dago. Ere, bueno, ari mundatzen dispertsioaren aurka inbardun erronkaren atena. Nik mendikan ere babesa eman nahi diot, Txabin ospatuko den dispertsioaren aurkako erronkari. Neube dispertsioaren kontra nago. Aritzeri bere erronka nago. Nire dispertsioen kontra nago. Nire mendekoan oinarritutako dispertsio politikaren kontra nago. Ekainaren 20an zatoz nirekin, zatoz gurekin, dispertsioaren kontra. Ekainako 20, ekainako 20an, ekainako 20an, ekainaren 20an, ekainaren 20an, ekainan 20an, ekainen 20an, ekainako 20an, ekainako 20an, ekainako 20, ekainako 20an erronka. Euskal presoak Euskal Herrira. Dispertsioaren aurkako erronka. Dispertsioaren kontra. Dispertsioaren kontra. Dispertsioaren kontra. Gure dispertsioan kontra gaude. Dispertsioan kontrako erronka. Dispertsioaren aurka. Hemen egon gora zai. Hau paritz, mendiko erronkan, amabi ordu, hau pasuek. Modu asko daude ez, dispertsioari aurre egiteko, eta nik uste dut ezin dugula ezparrurik utzi, ba dispertsioaren salaketa hau egin gabe. Espetxe guztietara besarka handi bat bidaltzen dugu, eta aritzi gure animorik handiena. Aritzun hori zen onduaz, Etxarri Natxo izango naiz. Mendi erronkan egongo naiz. Gure itzoeran parte hartuko dago. Mendi erronkan egonen naiz. Ni noski, antxe egongo naiz. Presotza, ieslarien aldeko ekitaldean parte hartuko dut. Irabazi ezaigun partidua dispertsioari. Maite ditugulako eta etxean nahi ditugulako. Etxarrira etortzeko animatzen zaituzte. Ekaina goian! Arizan egara! Aupai! Aupa zuek. Aupa zuek! Animo aritz da eutxi goiei. Aupa zuek! Ema dure! Aupa zuek! Izan gaitezen!